Da momentu bat superberezia, itxoiten nunu da oso txikitan banekierako uda maieran eskola baino lehen bazegoela momentu berezi hau, eta beti alarde eguna izan da superberezia, beti pues, lo egiterakoan tipo, ai, urbian, eta urrengo egunan esnatu eta superpozik, gainera nire parean beti, leheno bizitzen alkatea, orduan Diana jotzen ziguten azpian. Eta gero, borelgo maestria baita onduan daukat, ordan Diana daukat azpian. Eta da, pasada bat, esnatzea. Niri ere, beti gustatu zait pila bat. Eta egia esan, ni txikitatik, nire gurasoak erakutsi date ikustea biak, no? Ez nuen ikusten asko gatazka, eta ja, hasi nintzenean lagunekin ikusten, juten ginela kale nagusira edo, horia bai, konturatu nintzela gehiago dagon arazotaz, no? Porque, no sé, beti pasa dut oso gaizki, baina iraiak 8 izan da, eta jarraitzen dizaten egun bat superpolita, aurten ematen dira kristonpena ez egotea, eta hori. Inoiz ez nahiz egon kontran, beti saludatu ditut nire klasiko neskak, nire klasiko mutilak bezala, nire lagunak, neskak eta mutilak, berdin, eta ez izaian ateratzen nire klasiko neskak ez saludatzea, bizkarra matea eta nire klasiko mutilei esatea jo, eta orduan nik beti egon naiz nire lagunekin neska eta mutilak ikusten berdin. Ez dakiten pertsonalitate falta edo momentuan sentitzen zaila presionatua, lotxa, beldurra, ez dakit nola esan, zer sentitzen nun, pero nik nahi nun ikusi, nahi nitu nire lagunak agurtu, pero batzutan hori zinen plastiko beltzatzen atzean, beste guztiak hartzen dutelako kartelekin, eta ez nintzen, nik ez dut inoiz kartel bat hartu edo bizkarra eman, pero bai igual urte askotan gelitu nahi zela plastikoaren atzean, agurtzen ditu nire lagunak, pero azkenan sentitzen nintzela horren parte, askotan beste urte batzutan bai esan dudala ez, eta jartzen nahi zaurrean punto, hori da nik pentsatzen dudana eta jazta. Pero askotan bai eman didala apuro edo ez nahi zela usartu. 2018an nik baita, negon justo Gernikako arbola larra hor onduan, eta entzun nuen dena. Eta esan nuen, menos mal ez negoela hor goian. Porque hor goian egon etzik, sufrituko nun pila bat eta egin barko nun junitxera, porque hasiko nintzen negarez. Gogon ginen, atera ginen, ginen plastiko beltzan atzean, zen ginen laugarren fila, banketa batzuekin. Pero hasi ziren denak txifloakin ezakizer, gure lagunak ikusi egiten negarrez. Gu supergazita esan genuen. Ikusten norbait maite duzuna negarrez, esate duzu, eske, ke? Eta orduan atera ginen, eta egin genuen negarragok ere. Jo, negarra, que horror. Esan genuen, sentitu ginen, hori, esan genuen, gaude hemen atzean, total, agurtzen dugu hemenik, eta jazta. Pero ikusi genuen hori izan zen de, ezin naiz delitu, ikusten nire kuadrillako bat dagoen bezala, era como que, zergatik, dagoela bera desfilatzen punto, ez da ez ere egiten. Eta orduan atera ginen, eta nik pasan nun, pero supergaizki. Nik ere supergaizki. De repente orain jazta, ni nago oraindik negarrez izaidala pasa eta bestak daude pozitza loka. Nezitzen ezer gustatu. Ja, nire nintzen supergaizki urtortan. Nire ustez arazo dago normalizatu ditugula normalak ez diren gauzak. Nola txikitatik gauden ohituak, porque inoiz ez dugu bizi alarde bat gatazkari gabe, dira gure festak eta gaude ohituak situazio honetara eta normalizatzen dugu plastikoena, normalizatzen dugu irainak, normalizatzen ditugu gaur ez zaitut hitz egiten eta bihar bai. Eta eske gauzaiek nin pentsatu banan digo, eske ez dira normalak, egun batengatik. Eske ez dauka zentzurik. Gizartenen dibizio bat da, eske ez da broma. Eta hor dago errespetoaren asunta, zergatik nik bai eta zuk ez, ni ondarribikoa naiz, tio, hemen jaio naiz, hemen dira nire lagunak, familia, hemen ez naiz, eta ez dut nahi, baina nahiko banu ez dut parte hartu. Hori, behintzat aukera, no? Zuk ere erabekitzeko, bai, nahi atera edo ez dut nahi atera. Eta gainera, nahi baduzu parte hartu, prestatu behar duzu zure burua, egotera hor. Eta hori da, psikologikamente nahiko potentea, porque ez da, mutil bat hartzen motxio eta aterako naiz ez dakiz konpainian, super, dena da ondo. Baina ateratzea neskak txilibito batekin
mentalmente hori da, kriston pasada. Osea, egon martzera prest, iraina jasotzera, begiradak. Bueno, ez dakit noraino luzatu, pero eske oso gaizki pasatzen da. Eta horre egotea txutik, horre egotea oinez eta egitea paseo guztia eta goraino igotza eta jista eta berriz jutea, da kriston mata da buruarentzat, porque gero zuk esaten duzuna, hortik bi egunetara zure lagunek berriz hartu goteko. Ja, zarela la pesta eta gero jazta. Listo, horren gara lagunak. Da, egunik bereziena, tio, eta zaude tipo superpozik, nizko horitzen ez txikitan, ez dakit no esplikatu, pero ez nun egiten, lo? Ez que negon un poco de la olla, ez nun egiten, no? Ni horretzen nintzen, tipo, errege magoen eguna bezala, eta, buah, tio, que adrenalina. Eta horrengo egunean, beti ikusten nun, bueno, pues, hemendikan ez gara jungera hortikan, hortikan ez jun, kontuz, eta zen tipo, ume batek hau ez du ulertzen, eta horien handia zaren, eta prozesatzen duzunen informazio, eta zuen, ze pena, ni 6 urtekin, jutea, amaren eskutikan tipo, kontuz, porque igual te pilla la movida eta zaude tipo sándwich. Ez que da lamentable. Eta orain dikan gaudeola, 22 urte ditu eta orain dikan nago horrela, tio. Etortzen dela egunetan nago, a ver cuando llega el momento de llorar, porque va a llegar. Urtean, nik ikusi nun pixkat lasaiago. Bai, jendeak konturatu zen pasatu zen. A ber zer geratuko den, a ber que se inventan, orain, a ber ze... Ez que nik uste hori izan zera, jende asko entzatu zuzen duzuna, el klik. Niretzat bai, osea, me supero situazioak, osea, pasan honain gaizki esan nula, buah, eske ez dut nahi hau, osea, zergatik. Ez que ez dizu ematen gogoak alan egoteko, ez ez duzu honetarako, ba, nijo etxera. Hori, eske gero gauean ikusi nintzenean, hola, dije, osea, benetan diela, festak, eske nahi dala jo nire etxera, porque ezin du situazioarekin. Eta horri zan un, osea, aldatu behar dugu zerbait bai edo bai, porque eske hau ez da normala. Nere iritziz, neskek ez daukago aukera, ordan berdintasunaren asuntoa da superrelatiba. Ez dago berdintasuna, porque mutil batek azteko aldo atera txikitatik hil arte. Neska batek aldo atera behin. Eta atetzen bada. Eta atetzen bada, sorte izaten moduzu. Zergatik nik ez eta mutil batek bai. Generoagatik, da hori, da generoaren desberdinketa bat, ez da ni igualen numero, porque daude 20 neska eta 1000, 2000, 3000 gizon. Ja, ezak. Osea, el numero ja ez da berdina eta aukerak ez dira berdinak, mutil batek aldo atera nahi duen guztetan, nikuk behin. Orduan berdintasuna nik barkatu, baina ez dut ikusten. Nik ere uste dut, ez dudala inoiz pentsatu, ez dudalako inoiz aukerarik izan. Osea, zemadakit, behin kontazian amak, nitunean 2 urte, esan niola, zergatik arratsaldean edo alna izatera, en plan, osea, como, a ver, zergatik ez duen egon hor. La logika humen, logika hori. Osea, ni hortazen nintzela gogoratzen, pero bez, pues, 3 urtekin esaten mazian, pues bai, atera nahi badezu, pues, probablemente, ikusiko nun orain desberdin, eta bai gustatuko zitzaidela pila bat ateta txilibit, osea, agian ez, pero nola, inoiz ez dugun izan aukera, nik uste dut, inoiz ez dara ez dudala planteatu. Eta orduan ez da berdina, osea, ez dugu ikusi neska guztiak ateratzen beti. Ja, amona kantina aterazenetik gaur egun arte aldatu da pila bat, pues den aldatzen delako, no? Osea, sin más, pues, zorionez edo zoritxarrez, pero zuten gara evoluzionatzen eta den aldatzen da, orduan ezin dezu egin parentesis en el tiempo eta hau ez aldatu, osea, naturalki juten dela aldatzen. Pero tradizioa berez nik uste dut ez dela aldatuko, osea, ni ateratzen banaiz soldados jantzita, aterako nahi soldados jantzita, traje berdinarekin, musika berdina jotzen eta gauza berdina egiten, osea, alardea jarraituko dula alarde izaten. Ez que berez, zein da argumentoa ez aldatzeko? Eskola izan da beti? Barkatu, baina nik beti bizi izan dut gatazka bat. Zure beti igual ez da nere beti. Zer nik beti jaio nahi izanetik hola izan da, bronka. Eta orduan zer da, ez, beti izan da hola, beti hola ez da izan barkatu. Eta hori horrela izan delako, pues, bueno, aldatu, no? Porque duela ezakitzen bat urte emakume batek ere ezin zuen ikasi edo ezin zuen gira baimenatera. Lo que sea, no? Eta gauzak jundira aldatzen, pues, zergatik hau ez. Ez que da prozesu bat eta gu gaude tipo estankatuak, tipo. Bai, loritu gara hor. Tipo, pues ezer, pues hola, porque hola izan da, eta daude, 1.000 gizon, eta 20 neska. Zen hola izan da beti, eta hola izango da. Eta gure adineko jendean esaten duenean, eske gauzak egin ziren oso gaizki, eta nik ulertzen dut, pues, gure gurasoen generazio edo Aitona Monenak pentsatze hori, zen beraiek bizi zuten hori. Pero adibidez ni egotea diskutitzen pertsona batekin, nola egin ziren gauzak edo ez, osea, ez dauka zentzuri, porque eske ni ez nintzen esta proyecto de vida, osea, eske yo que sé, ez nago hemen. Y digo, pues vale, ez dakit nola egin ziren gauzak, pues vale. Pero eske no, zertarako hitz egin behar dugu horri buruz. Osea, gauza da, orain, nahi dezu gauza aldatzea edo ez,
duela Claro. ezakizen bat 20 urte nola nintzen egin gaizki, gauza. orduan, Osa, niretzako, utzi behar da pixka eta albora, bale, gaizki hasi zen, ok, pues zure ustez gaizki hasi zen, superrondo. Eta orain gaizki dago ideia, orain aproposa Ja, da hori. ideia, tipo, el fin, ari gara juten nera bideoetan dena ona, orduan, zertaz ari gara hemen. Eske gaizkin zuten, eske hasi ziren eta zen bronka, eta gainera ez dakiz zer, eta gainera, bale, baina gaur, 2020, 2021, emakume batek alardean ateratzaren ideia hori Ja. txarra da. Oraindik Bai txarra edo da. ez, Hori da. Alarde tradizionala bakarrikan bizi izan zuten horiek, pues, oraindikan jaizkibel egotea hor, pues, da como arrara, baina guk Ta ulertzen dut, hori da. beti Hori bizi da. dugu, eta ni jaizkibel ikusi dut beti. Eske Osea, beti. Nik ez dut ikusi alarde bat jaizkibel Eske hori da, orduan eretzako da normala. Duela 2 urte 2018an negola nigarriz eta negola supergaizki, etorri zitzaidan neska bat, eta eman zidan besarka bat esan zidan, lasai, ja pasa dira. Osea, ustezu negola negarrez pasatzelako jaizki beleta izan. Osea, ja hor era como, buah, tio, en serio, ez dute zer ulertzen, osea, ez nago negarriz horregatik. Osea, ez digat zer egingo. Pero izan zen como, joe, osea, Eske baita zure sufrimendua eragiten dute beste pertsona batzuek, ibiltzen, etxilibitu bat jotzen. Horrek eragiten du zure sufrimendua, jolin, ja. tio. Pues ez dakiz zer esan, orduan, hori da, non dago askatasuna? Eta, bueno, txikian nintzenan, bai, noski, nik nahi nun kantinera atera. Pues eske ondarribikoa, familia atetzen da alardean, Ja. txikitatik ikusi duzut, esatu duzu, jo, ke guai, nik ere nahi dut, baina Ja, gero, nik ere. heltzen naiz eta esaten dut. Bale, hori ditut 22 urte. Inoiz ez dut bizkarra eman, inoiz ez hartu plastikorik. Ze pasako zen heteroko nintzen kantinan ala tradizionan utziko zidaten? Ongroitek esango zian, honek ez zuk ezin duzu. Ja, zuk Zuk ezin nahi duzu baduzu- ikusten dituzulako besteak Zuk eta... nahi baduzu hartu txilibita, zuk egia ezin da. duzu atera hemen. Da, bale, Baina pues, neska askok ez dute ikusten, ez dira usartzen izatera, pues, pasatzen jaizkibel agurtzen ditut nire lagunak, nahi dutelako atera kantinera. Ja. Eta ematen dielako beldurra, norbaitek ikusten badit, jungo dira Eta esango alarde dute, fundazioara eta esango ez, dute, hauek ez, hau ez. eliminada de Cruz. la lista. Edo egun horretan, ni adibidez ateratzen banaiz kantinera, ezingo dut agurtu nire kuadrillako neska Porque ateratzen esango dena. dizute, ez agurtu. A ber, baina da nire Edo laguna. pentsatza horako gauza, jo, pues dane laguna, ni aterako naiz kantinera, Total. pues ya importa. está. Balimago ere inzutan hitz egiten. Eta pentsatzen dugu desberdin, ez daigu burutik pasatzen, pues me doy la vuelta, ya está. Pues ya no está. sé, no, eta egiten bagenuen Pues no hori te diríais, escucho. en plan, está loca, ¿qué Basta, anda? chica. Pero ¿Qué le pasa? festetan, pues es lo normal, sin más. Ya está. Bai, ondarribik gizarte bezala, hasi behar da lasaitzen. Osea, ezin da iritsi iraiak 8 eta benak en pie de guerra. Ja. Niretzako horrek ez du inor laguntzen, eske inor. Zuk nahi duzu atera txibiritu? Nik ez dut atera nahi. Atera. Eta ni utzi pakean. Niretzako Ya está. basikora da errespetua. Es que errespetua. Hasi hortikan, osea, ez izatea normala, osea, ikusten ditugun gauzak aizkaren nagusian. Nik uste dut anonimoki egiten bazen galdeketa bade, zein den zure iritzia edo inportako zaizun ateratzea emakume bat alardean, Asko ere portako. agian hor ausartuko ziren Baina- esatera bai edo ez, pero nik uste dut hori dela gai bat super tabu. Ez que Iruditzen zaidan errespetua, zaila. askatasuna eta gero dialogoa, eseri eta guazen gauzak hitz egitera, guk ez, baina hemen botera Ja, daukatenak. Ja, hitz pero egingo nola, dute. pero no guk ere sé. bai, osea, jo que sé, Bai, pues, guk hemendikan posible ditugu gauzak egin, totalmente, horregatik, eta Bai, nik bai. uste dut hitz egin behar dela asko, porque da, esatu Hitz egin asko. honi buruz, porque da super tabu. Nik espero dut seme bat eta alaba bat izaten behitut, biak atetza konpainia igualan egiten berdin, eta Ja, pues ez bai, baldin badago ojalá. gaizkibel da, nik beraiek aukeratzen duten konpainian. Ja. Hori, Biek eta egotea alarde elkarrekin. bakar bat, eta ateratzea nahi dunak, Eta pertsonak, sin más, hitz egin gabe, ondo pasa, nongoazaren bai. generotaz eta ezertaz, no? Osea, bakoitzak aukeratzea, pues ni neut atera, pues ateratzen naiz, eta ya está. ez dut nahi, Eta utzi besteak, un poco vive y deja vivir, ¿no?